bere baitan dauka, ez arian. Badaki nora iritsi nahi duen, eta badaki gakoa aurrera begiratu, eta bidea pausuz pausu egitea dala. Eta gu, gugorantz goaz. Badaki guaintzat gauden tokian ez dugula nahi egon. Ez dugu hor jarraitu nahi. Ez dugu gure bizitza beste batzuren eskuetan utzi nahi. Gure bizitzaren jabe izan nahi dugu.